Gaur ekainan 13 da, eta hemen junta gara Isortako plazan Durangaldeko neska gaztiek. Gaur Durangaldeko neska gaztion 3. topaketa egune ospatzen gabiz, biribilketa izenagaz, izena dekona, ezta? Eta goizien zier, ibili gara Durangaldeko talde feministen aurkezpenak entzuten, eta bebai neska asterizko eta gazte zer dan, eta horren inguruen hausnartzen. Bebai baskaldu indogu, eta serigrafia eta jarra be egin dugu. Eta hemen gauz, Leizer Erratiko gure egoitzan gauz, Durangaldeko hainbat neska. Hemen dekogu adibidez Irati Abainotik, hemen dekogu Zaldibarretik Irune, Ixone Elorrizotik, Garazi Durengotik, Maialen Zornotatik, eta Irati eta Bisok Isorretatik. Bai. Bueno, eta esan duten moduen, goizien Durangaldeko talde feministen inguruen entzun dugu, eta gustako jakume bai, igual Leizer Erratian be pizkat entzutie. Zer dan zuen herrietan dauena, adibidez Isorretan ez dautalerik, baina zuen herrietan zer dau pizkat. Bai, goizien komentagozunean laburpen txikitxo bat. Hori da. Bueno, Abadinone adibidez izpilikuak talde feminista sortu dugu indala hileta erdi edo, eta goizien komentagu apur bat zelan izen zan zorrerie, azkenien herri zen ikuste genuen bierra neska gaztiek saretzeko espazio bat eukitzeko, eta apirilan erdialdetik aurrera hasi ginen batzen, eta hor gabiz hainbat dinamika aurrera erun gure dugu zenez, hainbat asamblea daiten hastien zier, eta momentu honetan ekainako 28 begira. Zaldibarren Dominika talde feminista hau, oindala 2 urte gutxi gora bera sortu zana. Eta, gaur ez dugu eukin zoritzarrez Dominikatik inorremen, baina, presente dauela Zaldibarren. Elorrizotik bilgune feministakoak etorri diaz, eta, pizkat esaltzen egon ez urte guzti hauetan indako lana eta, ontxe momentuen, euren gora berekin bebe, baina herrizan bastante presente eukitxeguz. Durangon hainbat talde dauzen arren, ona bertaratu gara DAFatik, Durangoko Autodefentsa Feminista Asanbladatik, eta Bilgunetik, eta, apur bat azaldudan moduen, helburuek erasoei erantzunak emoten die, azkenien erantzunak bai prebentzio gisa ulertuz, eta gero bestalde, beste lanketa batzuk unean unekue, adibidez, udaletxeko protokoloa hobetzen saiatzen eta bar. Eta, asanbladak irekiak diez dafan, así que, nimetan danantzat, beti ongi etorria eta super gogotxu. Zornotzan etorri gara Zornotzako talde feministatik eta zuaziak neska gazte taldetik apur bat gure esperientzia kontetan, baina bai igual geratu dela apur bat aipatzeko M8 plataformana, izen zen da plataforma anitz bat kontuatu ginelako, igual beste bi taldek barne biltzen esabiesen jende bat falta zela ez, behar zabela igual espazio bat antolatzeko, eta martxoak sortziak dekon gaitasun mobilizatzaileaz baliatuz edo, sortu lako plataforma ireki bat, lortu gendun eraltzea apur bete herriko periferietara, eta hori beba dauela. Eta gero hori apur bat esplikau dugu diferentzia segaitik eukendun herrien neskazte bat sortzean beharra, eta hori bilgara apur bete behar izan horren inguren hausnartzen, behar izan horrek sortzen duen sujetua eta horren gorpusteaz hausnartzen, eta hori. Baina bai etengabeko saretze baten beharraz edo konturatu garela. Eta nik uste Durangaldeko argazki edo panorama honen kokapen badana beharrezkoa, ze bai igual oinarte ez dugula eukin argi beste herrietan ze bilen mobitzen, ez? Orduan, eukitekeko lako argazki edo panorama erreal bat, ondo dator. Bai, eta bestelako goiza zelan baloretan dozue. Zelan paso dozue, zelan joen da dana. Beroa, kriston beroa. Pasada bat. Bai, baina oso dondo, ez? Bai. Italiak eta oso dondo. Jente txube, bai. Bai, jente pilo bat. Eta eroen ikuste dut, talde baten militetan dugun eta zaratago bebai azkenean jente berrian, eta igual gazti hauen tolan presentzia oso lagungarria dela, bertaratzeko, ezagutzeko, eta igual batzutan distantziatik ikusi aldan talde bat edan, urbilau sentitzeko, eta arpegiak ezagutuz, Maialenek esan duen moduen saretze hori lortzeko. Elkarrik ez dela kontakto bat neska gazte askontzat,
bai gaztetxoak garenean igual ez da lain erreza izakeran arabera olako espazio feminista topetan irekia edo ez, eta oso gatza ja antolatu eta sartuta dagoen talde baten sartzea norberek, behar da askotan amu bat. Eta bai uste dut biribilketa pizgarri bat edo erregai bat olako gauzek sortzeko, eta izen lehik igual jurreta baten gero sortzea, edo bai motea behintzet amu bat edo arrazoi bat jente bateri antolatzeko nik uste. Bai, esati hori isorretan ez dagoela talderik, oin arte isorretako gazte esanbladan izenien ibili garela. Olako M8 adibidez antolatzen, azaren 25 antolatzen, ez da? Eta iso zer pasetan danien lokosea, isorretako gazte esanbladan izenien erantzuten dugula. Bai, papel hori hartzen esanbladak. Hori da. Baina bai izen aldalak gaurko egune, erreferentzia bat guretzat, SOSRB hori mobitzen hasteko edo sortzeko, ez da. Eta nik uste beholako egunak ondo datozela, militantzia dikara eta feminismoa bizirik dauela ikusteko, dan aztala militantzia baten oinarretzen. Hori da. Baita gozamen ez bai ekin aldara bideitiei eta ez dakit elkarre ezagutu eta borrokatzeko. Bai, nire gozamena da neiko klabea, azken aldien bai gondela neiko jomugan edo lehen aipatuen moduen, eta batez gazte ona, eta ikustea aldala modu seguro baten gozatu, gozamen hori politizau eta ala importantea gozatzea bai, ni ustez hori ekartea lehen lerrora, biribilketak aldarrikatzen duen moduen, fundamental. Bai, guztizadoz. Bale, eskerrik asko neskak, hau izen da gaurko goizeko aurkezpenak. Eskerrik asko. Agur. kolektiboak eraldaketa, hau ez delako gure oreka. Biribilketa, norbanakoan indarbilketa, kolektiboak eraldaketa, hau ez delako gure oreka. Biribilketa.